Ikasturtea hasi du bertsolarien lagunak elkarteak, sehaskan eta sare publikoan klaseak ematen dituzte eta eskola hauek aurrengan duten onura azpimarratu dute irakasleek eurekin izan gara arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan senperera ere joanen gara zehazki Ibarrun auzora. Bertan salgai emana izan den etxe bizitza batek hautsak arrotu baititu. 750.000 eurotik gora saldu zen irailaren 3an eta 2 aste geroago 500.000 euro garestiago saldu zuen ilezinen agente batek. Xehetasun guztiak jarraian. Ipar Euskal Herrian etxe bizitzen gaiak pilpilean jarraitzen du. Senperen manifestazio egin dute larumatean egoera orokorra salatu eta beste espekulazio kasuak mahai gaineratzeko. 750.000 eurotan etxea erosi eta 10 egun beranduago jabe berriek 1.250.000 eurotan saldu nahi izan dute. Hau da, ia 2 astetan 500.000 euro garestitu dute salneurria. Ez da posible, espekulazio hutsa da. Eta hemengo jendetzat ezinezkoa dena, biztan da presio horietara dugu biltzea. 500.000 iziarria da jadanik, eta pentsa. Hor, kanpoko jendeak ekarrazteko, dirudunak, eta gure Euskal Herria kanpoko jendez betetzeko, horrentza balio du bakarrik. Bizilagun batek gertatzen ari zena zuhartarazi zuen, eta beste hainbat herritan egin duten modura, senpertarren kolektiboa deiturikoa sortu dute. Halako kasuak hurbiletik jarraitu eta salatzeko. Haserrea edatzen ari dela ohartarazi dute gainera kideek. Bada mugimendu bate, bada aspertze sendimendu bat handitzen ari dena, eta hori kezkagarria da alde batekitik, zeren ez dakigu nola bukatuko den, baina aspertzen hasia dira bazterrak, gazteak serioski aspertzen hasiak. Eta haserre horren adierazle dira azken hilabetetan espekulazioaren aurka agertutako tindaketak. Joan den astean bertan gazte baten atxiloketa ekarri zuten tindaketak hain justu. Naiz eta kasu konkretu hau ezagutu aurrekoak ziren. Senpertarren kolektiboak egoerari aurre egiteko neurriak eskatu dizkie hautetsiei. Kasurako senperen ere konpentsazio neurria aplikatzea. Zeren inguruko 24 errik baituzte neurri zorrotzagoak, apartamenduak eta alokatzeko, erosteko eta likitzeko, eta eginuke zona alde hortan sartua izan gaitezen. Eta horren egiteko behar du hauzapezak galdatu prefetari. Derogazio bat, eta galdatzen dugu beraz, ahal bezain laster hori egina izan dadin. Bizilagun honek egin duen gisan, horrelako kasuak salatzeko eskatzen diete herritarrei berriz kolektiboak. Izan ere sortu den arrabortsaren ondorioz, momentuz, saltzaileak iragarkiak kendu baitu, baina taldearen ustez, luzerako izango den borroka bat hasi berri dute herrian. Gure animalia ez da aina jaro, lau hanka ditu txikitiparia baina, ai, Bambi filman dago. Zer animali da? Oreina da? Bertsolarien lagunak elkarteak hasiera eman dio ikasturte berriari. Elkarteak bertsoaren irakaskuntza sehaskan eta baita sare publikoan ere eskaintzen du aurten. Sehaskako ikastola guztietan ari gara 3., 4. eta 5. urteko aurrekin, hemen kasu bat, sarako ikastola, eta gero bertso eskoletan 30 bat bertso eskola dauzkagu 230 bat ikaslerekin, eta aski konten gaude kopuru hori azken urteetan egonkortu da, baina oso kopuru polita dela izango nuke. Bertsolaritza irakaskuntzaren barne izateko onurak aipatu ditu Aimar Karrikak. Oinarrizko funtzioak betetzen dituela, nire ustez oraindik herri honek behar du euskaraz mintzatu, behar du mia ahaldundu, eta pixkat horretarako tresna da eta bertsolaritza, eta orduan ludikoki landuta aurrekin, begitik sartzen zaien hola miitik, eta ala zaletzen saiatzen gara behintzat. Gure oianetan, gure ikastoletan, txikitiparia baina, ai, irauterietan. Zer animali da? Artza zen? Orotara sehaskaren baitan adibidez, 12 saio proposatzen ditu elkarteak. 3. mailan, 4. mailan eta 5. mailan.
Kurtsoetan jokoen bidez ikasleak bertsoetara hurbiltzen dituzte. Egia erran, nire buruaz esaspertzeko ere urtetan aldatzen joan naiz. Eta lehengo fitxak kendu eta gaur egun saiatzen naiz dena euskarri fisikoan ematea eta pixkate mugikortasuna baliatzea, baina funtsean ahozkotasuna eta ludikotasunaren bitartez herrimariketak egiten ditugu hasieran, hiztegia aberasteko eta pixkate askatzen joateko. Ondotik doinu bat lantzen dugu, horrere ariketatxo bat eginez edo, eta atzetik sorkuntza. Doinu hori baliatuta, edo lehengo herrimak baliatuta, edo gai berezi bat ekarrita, bertso bat sortze dute edo. Jokoen bidez zaletasuna uztartzea ezinbestekoa iruditzen zaio bertsolariari. Joko izan edo erakargarria izan behar da behintzat. Nik beti esan izan dut, lehenik aurra lotzen da daukan referenteari, lehenik irakasleari, gero ezinbestean taldeari eta atzetik bertsoari agian, orduan, ustez eskailera horietan ezinbestekoa da, lehenik zuri lotzea eta jokoaren bitartez nire ustez erresago. Etorkizunari begira bertsolarien lagunak elkarteak dituen erronkak ere aipatu ditu. Nik uste gure burua prest aurkitu behar dugula edozeini eskaintza emateko, baina era berean momentu hontan sartuak gaude ahalik eta kalitatezkoena izango den irakaskuntza bat lantzen, hori oso importantea iruditzen zaigu, eta era berean beste erronka handi bat izango zaiguna eta badena deian ere ustez nola gizarte berriari egokitu, nola ez obsoleto bilakatu datozen belaunaldiekiko, orduan nola uztartu gaur egungo mundua eta garaiko bertsolaritza eman dezagun. Baionan iragan berri diren mugaz gaindiko lehen topaketenkari, besta tradizionalen inguruko argazki erakusketa dago ikusgai herriko etxearen aitzinean. Iruña, Baiona, Bilbo, Donostia eta Gasteiz bestak elkarrekin bizi lelopean, kantua, dantza, gastronomia eta bestaren inguruko bidaia proposatzen du erakusketak, besta giroko alaitasun unek elkartzeko duten gaitasunari begiratuz. Azaroaren 6 bitartean izanen da ikusgai Baionako Askatasunaren plazan. Pastore Lore egunaren 18. edizioa ospatu dute asteburuan Azkainen. Udazken guztiz egiten duten modura, Pastore Lore elkarteak hainbat animazio antolatu ditu larunbata zein igandean. Besteak beste, herrira potxoka eta ardien jetxiera, lekuko produktuen azoka, musika eta Dominik Larretxea Artzaintzakurren nazioarteko finala. Ikusentzuleok Azkaineko Pastore Lore bestaren irudi hauekin agurtuko dugu gaurko saioa. Arratsalde ona izan eta bihar arte.